Juan Martin Elespururen podcasta, Minpeko barik. Kaixo, egunon. Bueno, edade puxka bat daukazuenok, jakingo zue, sasoi baten lehen abadiei eta ez abadiei bakarrik, medikoai, veterinaixoai, abogagoai, eta berorika itzen jakuela, ezta? Eta, berorrek jango dau arrautza paria, ezta? Edo, berori, ze moduz dago berori, edo, beroriren mekanismoa erreza da, piskat, hirugarren persona, berorrek jango dau, erderaz usted bezala, usted ya sabe eta ez da, baina berori izan, solemniagoa zera baino, erderazko usted baino. Eta, behin, bueno, hau Fernando Plantziarra liburutik dakar, baina zirikadat liburutik jasotakoa da, lehenago. Eta, bueno, horko izkirimiri moduko bat kontauko dut. Abade jaunak deitxuzotzan dotrinan zeulen ume baten gurasuari eta esan zotzan. I, Paulo, ire semiai berbetarako edukazio pixkat erakutsi beharrotzak, Ze, ika tratatzen ahok, badakik hori ez dala itxuria bestien aurrerako eta. Paulo, lelo magariketua, horren beste jakin behar luke ba, ika tratatu abade jauna, erke hoxe. En fin, lotza besamarra bebadata, baina neuk erakutsiko dutzat, ari, abadiak zela tratatu behar. Txori malua belakua, da, etxera joan, eta Paulok semeari esan zotzan. Baina gestakik abade jaunari berori esan biajako lala. Da, mutikoak. Izena aldatu dutzeala. Ze izena aldatu eta ze 8 kuarto. Izena aldatu dutzelako ez. Abadei olaixe esan biajakuelako. Eta gero, emuzotan esplikazio batzuk, berorik azela itzen den haus eta bestia, eta erakutsi zutzen berorika berbetan mutikoai. Urrengo gunean, joan zan mutikoa doktrinara, eta soltau zutzen abadiai berorika batzuk. Berori amendik eta berorreka handik, eta abadia postu zan, gurasuak, mutikoan edukazioa buskate zuzendu zabelakoan, eta alabe, bere artean pentsatzen izaban, nahikoa izango zala, zuka ingo balotza ere ez. Eta orduan, modu honean galdetu zutzen mutikoai. Nork esan duz berorika egin behar jatala? Eta mutikoak, haitxak esan jostak hiri berori izateko. Hola, maitzen da.